Esanen dute, hau poesia ez dela. Baina nik erranen diet, poesia mailu bat dela, idatzi ben Gabriel Arestik 60ko hamarkadan. Mailu horren zarata arrasatera jau da. Inigo Astiz, Añatu Elorrieta egindako enplego zoriontsuko bat ikuskizunari esker. Nire aitaren etxea defendituko dut, otxoen kontra, justiziaren kontra, defendituko dut. Galduko ditut haziendak, soloak pinudiak, galduko ditut... Gote, zer moduz? Oso ongi. Harto, gotxo. Gureako lehen hasi apur bat galdeketan, nondi datorren enplego zoriontsuko bat emanaldi xaitzen ideia? Uste dut, einauten... Bilbone urtero egin otzien Gabriel Arestiriolako omenaldi bet, urrizen izeten da. Eta jende desberdineri eskatu idotzie itxeko edo prestatzeko zehozer. Eta hortik heldu jakun eskaerie, bertarako zehozer preparetako. Eta behin Bilbon Bidebarrietan liburutegi zena aurkeztu hostien, esan gendun, hau igual beste nunun egin geinke ezta, eta hortik abiatu zen. Baina, eskaera hortatik etorri zen. Claro, eskaera hori da ez, eta gainera, nire ustez oso era intimoan, ez dakit, intimoa ez da hitza, baina oso pertsonalean erantzundako enkargua da, zuk bi kanta propio sortu dituzu hortarako, eta testu bat propio sortu dugu, bere poemak irakurtzen ditugu, baina da bere poemak irakurtzeko narrazio moduko bat, edo speech bat sortu dugu, eta ez dela... Berane ondare horren berri irakurketa gaurkotu bete edo, ez? Proposatzen du. Eta orduan, pozik gelditu ginen estreinaldiakin, Bidebarrietan gainera Unamunok ere ikusi gintun, han dagolako Unamunoren muñekito bat, eta Unamunoren oniritziarekin, Gabriel Aresti family eta jarraitzaile eta gertuko eta laguna gerturatu ziren, da pixkatu urduri geunden da. Aprobatu eman ziguten, eta horrekin zertifikatu horrekin muga pasa dezakezu. Ez da gutxi izaten. Benetan geunden urduri horrekin. Bai. Aresti euskal literaturan izan handutiako bada, eta bere gerizpiak artista asko jarraitu dau. Zuei influentze dotzue artista moduan zelabait bere horrak? Niri bai zuzenki, Arestiren testuetara behin eta berriz bueltatzen naizelako, suposatzen dut zer egin ez dakizunean ongi dago zer egin dakien jendearen gana joatea. Eta Arestik pixkat itsasargi lan hori egiten du, adibidez hizkuntza garbitu, eta metafora eta inbrikazio linguistikoetara jo gabe, zuzen kontatu nahi duzuna kontatzera. Hori adibidez niri asko interesatzen zait Arestiren gandik, eta baita ere nola pirata bat, matxetea hortzetan bezala sartzen den bere garaiko debate guztietan, eta horrekin nola sortzen dituen poemak. Sartzen da eta debate intelektualak ditu, baina debate intelektualez harago sortzen du tentsio horrekin poema formako gauzak. Eta niri hori oso interesgarria egin zait beti, eta nik uste dut horregatik beti behin eta berriz bueltatzen naizela harengana. Eta hori zuzeneko eragina, baina zeharkakoa, hau da Arestik proposatu zuen euskerak gainontzeko idazle guztiengan izan duen eraginaren ondorioz, bigarren eskuko eragin hori ere uste dute ubikua dela, leku guztietan dago. Eta beraz, musikari batek esaten zuen, nola zen esaten musikari batek jarraitze gutxi zituna esaten zuen ez nauzu ezagutzen, baina zu gustuko dituzunek ni naute gustoko. Eta hori da pixkat Aresti hori da, ez da? Osea, nik gustoko ditudan guztiek gustoko dutena. Holako, txampan botilen, bakizu nola botatzen den piramide hori egiten dutena pelikuletan, bota txampana goitik eta gainezka egiten duenean azpikoetara da, Aresti da txampan kopa piramide hortako goiko iruditzen zait literaturan goiko botilatxo horietako bat. Baina gero musikari asko izen gara bera musikatu dugunek, garai guztizetan ganera, eta gaur egun baite be. Torrik uste dut, idazle batzukaz gertatzen da, baina ez danakaz, eta Aresti bada oso kantatu izen dan, eta garai guztizetan oso kantatu izen dan olerkari bet, ezta? Zu baduzu bere kanta bat, aspalditik gainera, ez? Bai, nire aitaren etxea, eta oin justu emanaldireko, beste bi musikatu dotez. Nire izena eta zeren esperoan dago. Hori, oskorrik be musikatuan bere gara izen.
Eta, bai, neue, honena aitzakizen gerturatu naz barriro Gabriel Arestien obrara. Bueno, 75 hil zan Aresti, jentea askoak esango dau, 75etik mundu asko aldatu dela, eta hain baten igual arrazoia dakoi, baina Arestien obria egondio gaur egun egiten da. Hore ize da, gaur egunean be gaurkotasuna badakonan seinale ez? Bai, nik uste hori, garaiko tentsioetara muturrez sartzen bazara, tentsioak azkenean gutxi gora bera manifestatuko dira modu batera edo bestera, baina funtsezko tentsioak eta funtsezko gauza kontatzeko funtsezko tentsioetara jo behar duzu, hori gutxi gora era mantentzen dira, ez? Desberdinkeria soziala, garaiko kultur eztabaidak, aldatuko dira izenak, ez? Ez da izango Manuel, baizik eta Jose Juan edo dena delakoa, baina nik uste dut horregatik, eta baita ere mundu asko aldatu da, baina Arestik jokatzeko modua, hau da, zuzen jotzea gaietara, horrek asko markatzen dut. Orduan, zuzen jotzen duzunean gai batera, beti jarrerak berak, ez, eragiten du antzeko izatea, ez, problematika ezberdina izan da ere. Eta gainera korapilloak, korapillo segida baten korapilloak izaten dira, ez. 75ean debatean zeuden gaiak gutxi gora bera, orain ere izaten dira. Oinarrizko borroka horiek ondino bizirit daudela iruditzi azten edi bai. Euskararena, justiziarena. Bai, gauza askotan igual, enia aurrera aldatu dugu ere, baina borrokak bere hortan dirauela iruditzi azte, eta bai, irakurtzezuz bere testuek eta balio dabe gaur eguneko hainbat egoerarako. Egize da, hizkuntzi bera bai aldatu dez, ez dakit, gaur egun behar bada. Justo kantatzen duzunean hori ez, gazako bombardaketekin eta... Juduak gora eta bera hainbatetan da. Askoz gustorago dabil, munduan judua. Hor dabil, karo. Berak razara darama, baina, estatura, eta, Eta langile borroka aipatzen da zine, gaur hori ez da lan istripuak. Bai. Emakume eta gizonen zera, desberdinkerize eta aipatzen deuz berso batzutan, eta justo oskorri berso horretan aipatzen deuz olaritzen nolako deklarazio bat, puntu gaurkotasunik galdu ez da ben hainbet puntu aipatzen deuz kantu horretan. Arestien figuriak bere garaixean inkomodide asko sortu eben, eina handi baten ez zalako inokin espontzen, oso jarrera independenti eruan ebelako. Batzuiri bere izate euskalduna moleste jotzan, beste batzuiri bere izate komunistak, eta horren eraginez zenbat boikot eta kritika jasan behar izan eben. Beak garai hartzen eruandako jarrera independente hori zuek artistak zaila gaur egungo arte mundura ekartia posible da, ala gaur ja galduin ja hori betirako. Nik uste niri interesgarri zitzen jazta hori mantentzie artiste batek, nik uste dut mantendu bidabela. Beran diskursoan eta beran obran nolako askatasun bet. Iruditze jazte, baietz. Egon biko lekela artiste baten esentzizen, ezta? Sorkuntzien esentzizen. Begirada aske bat tegaz behitutie zerari, ezta. Hortik erabat aske gauzen edo ez, ja ez bakarri persona moduen be. Ez da beti errez, ezta, baina iruditzi jazte badala interesantie gintzen. Justo emanaldian defenditzen duguna, Gabrielen aitaren etxeaz aparte, da Arestik izan zuen jarrera hori. Hau da, inkomodo izatearena mantendu behar dela Arestiren figurari lotuta. Zin dela egin Aresti subenirizatu bat eta postalerako egokia den Aresti bat, Aresti foto guztietan pixkat mugituta agertu behar da. Eta gogoratu behar duguen justu ere ezeroso. Ez badugu ezeroso gogoratzen, nire ustez falta egiten ari gara bere memoriari eta pixkat hori aldarrikatzen dugu emanaldian. Gero, askatasuna zer den, independente izatea zer den, hori ja debate oso handiak dira. Baina niretzako Aresti bada itsasargi bat jakiteko fuerte lan eginda, gauza pertinenteak esan da, badagoela esanguratsu izaterik inorena ez den lur batean. Lerratu gabe... Ezaten alda. Bai. Niri interesanteik, jarrera moduen. Eta bilatu gabe ere, bai, berez ez da Instagramerako jarrera bat, ez da pose bat. Ez dauka posetik ezer tanta bakar bat ere ez, kontrakoa, erabat mingarria da eta hori izaten dugu ez. Momentu batzutan, Arestik publikoki
jarrera batzuk ezin izan zituen defenditu, bizi izan zen sasoian bizi izan zelako. Eta jaso zituen akusazio batzuk publikoki ezin izan zituen erantzun, bizi zen garaian bizi izan zelako, ez? Eta orduan, bere poesian daude bi adarroiek alde batetik, epika jarrera bat, injustizia tektoniko handi batzuei aurre egiteko, eta era berean injustizia pertsonalago batzuk ez, berarekikoak, hau da, zu espainol bat zara, eta berak horri publikoki ezin erantzun izanak, badakigu, bere egun alarguna denak kontatuta, botak eginarazten ziola emanaldien ostean. Fisikoki gaizki sentitzen zen, ezin zelako defenditu beretzako hain garrantzitsua zen ideien esparru horretan, ez? Bueno, bera ezagutu barik, gaur egun behitute, oso ausarta, oso jarrera ausarta. Bai, eta gero hori, mundu aldatu da, ikusi beharko litzateke, Aresti ere nola mugituko litzateke, ze oso mugimendu handiko pertsona zen, eta Eta gaur egunetik dana atzera behitute zunien gauzek idealizetako eukin lekegu danok. Eta inkomodoak direnak iraganean komodoagoa dira. Zin, inkomodoa zen iraganean. Baina oraingo inkomodo zaizkigunekin, hori da, ispilu zaila da. Aresti zeure buruari begiratzeko ispilu zaila da. Baina modu horretan bada itsasargi bat, edozein sortzailerentzako iruditzen zaitu. Egote, eskerrik asko gurekin egotearren, espero ondo fatia eman aldisa. Guk ere bai asko.